Arratzaldeon lanai, eskerrik asko etortearen. Gaurkun etxeko batak hau ez dena so gainin, da ez etxeku ondarrutarra bakarrik. Ikertzaile gazte bat etorri azku Txarli motea. Bera, hanen eta goiena, seguruna ezaltuko zuela, zuetako asko. 2009 urtin, optiko-optometrista karreria Matxugan Zaragozako Unibertsitatedin, eta 2018an doktoreti ataban Euskal Herriko Unibertsitateko neurozientzietan. Eta onda da 2 urtetik Biocruceseko zentrum biharra etxen dau, eta bertan gaixotasun neurologiko, neuroendekapeneko gaixotasunak ikertzen dabil. Eta, beran doktore gotezi ze animali eredutan egin banarren, gaur egun ikertzaile kliniko molun biharra handizetzen dau. Eta, gaztirela esan dugu, baina 10 artikulu zientifikotik gora argitaratituz nazioarteko aldizkaixetan. Eta, beran ikerketa lerruk esango inke behixetan zentraten dela, ezta? Parkinson moruko gaixotasun neurodegeneratibuk ikertzeko. Orduan, zabaldu behixak eta beste baik txalo batea zartiko guztiak gertzen. Ondo zuten gazta ez? Bai. Lehenko eta baina eskerrik asko gaur hona etorreza zen guztiek, benetan posgarrexera ikusi nilete eta ikustiek da batez dira jendik zientzixan eta ikerketa mundun etxen dizen aurrerapenak ezautzeko gaukela gogu. Eta eskerrik asko bai, zientzaren giltzako organizatzaileai alako ekimenak bultzatzearen ondarruko lako herri txiki baten, eta beko izini tokixe batearen itzaldixak emoteko. Nagorek esplikara ben morun, enina formakuntzaz optiko-optometristi, baina 2013 bueltan azin itxan ja ikerketa mundun sartzen lehioan neurozientzixetako zailin. Eta ondala 2 urtetik Biocruces Bizkaian etxen dut biharra ikertzaile morun, batez bet Parkinsona eta ikusmena zerrikusizio dauken proiektutan. Biocruces Bizkaiara Krutezeko ospitsalin ondundan erekin batez bet ikerketa mundun dana zentrata. Eta nik etxen dut biharra gaixotasun neurodegeneratibutan. Haure, Juan Carlos Gómez Esteban, gure ikerketa taldeko koordinatzaile, bera formakuntzaz da neurologo. Eta taldinga 8 bat pertsona beran azpitxik, euretariko bata Inigo Gabilondo deitzen den mutil bat, dara bebain neurologu, eta gaur egun dauke 4 bat proiektu finantzixatakuk Parkinsona eta ikusmena zer ikusi daukenak, eta nik beran proiektutan etxen dut lan batez be koordinatzaile morun. Orduan, nagorek esan duen morun, gaur egun etxen dut ikerketa kliniku. Ikerketa kliniku nahi dago esan, guk etxen duguela biharra zuzenin pertsonakin. Askotan zientifikuk pentsaten hasten gazten, beti pentsaten dugu agazela laborategizan sartuten, likidun astaten, reakzio kimikuk eta etxen, baina ikerketa mundu hortik kanpoa du bai. Eta pertsonakin biharra. Gaixotasun konkretu bat daukenakin, gure kasun Parkinsona, baina bebai gaixotasune ez daukenakin. Guk deitzetzagunak kontrola. Ulertzeko gaixotasun baten ze pasaten da ze gauza aldatzen dizen, beti enberdogunara konpara gaixotasun ez dauken pertsonakin, sasoi eta sexu altzeatuk euki berdabe. Ikerketa klinikun barrun ardatz nagusi giraz. Alde batetik hau entzegu klinikuk, euran helburu nagusixe dela farmaku eta terapia barrixen efektidadin neurtzen. Eta beste alde batetik hau ikerketa observazionala. Berak, izenak esaten da morun, etxen dugunara ikusi gaixotasun baten zer pasaten da. Azkarin nahi dugunara jakin, gaixotasun konkretu baten ze evoluzioidan naturala, ze gauza pasaten dizen, ze zenbat eta gauza geixa jakin gaixotasun batein buruz, diagnostikoalko hobetoen, aurretixiaz, eta gaixotasun horren evoluziooi hobeto ulertu, aurretixiaz. Orduan, gaixotasun neurodegeneratibun tapin biharrainarrean guk, gure proiektu nagusi xataz Parkinsonen zentrata. Orduan lehen esplikabeko Parkinsona zer dan. Gaixotasun neurodegeneratibu dana, esan dugu ja. Baina horrek zen nahi dago esan. Gure burun barrundatzen neuronak, hiltxo juten dizela. Eta adibidez, bezun zarki bat etxen barau, azaleko zelulak aldi
erreproduzio eta galdu izen zelulak esango atzabe agertzen di. Baina neurona bat hiltzen danen, amatxure. Neurona bat ez leke atzabe erreproduzio. Neurona bat zen danen, hilde, eta horrek neuronik eukan funtzioi, ondorixoz, galdu etxen dabe bai. Parkinsonan katzun, amentxe da zen neurona batzuk degeneraten di, neurona dopaminergikuk. Dopamin irazkanin neuronak euran artin ibiltzen daben molekula bat komunikateko. Neuronak ez da alkarripea eta sare baten modun. Da, alkarre handi separata. Nik zue izozen nahi batzue komunika, ez da kego alkarri eskutatik agarratan biharrik, ez da? Nik etxotzue berba batzuk bixaldu. Neuronak euran artin komunikateko alkarri molekula batzuk bixaltzetze. Geretzetzagunak neurotransmisorik. Eta dopamin ere neurotransmisore mota bat. Orduan, amendazen neuronak dopamini askatzen da behin, adibidez, ametxe da zer gongoil bazaleta, dizela guro barrunak hauen arrautza moduko nukleo. Hori dopamini askatzen danik, guri albidetz eskunera, gorputzeko mugimendu einak zati. Mugimendu kasi eta agiliatak kurbatea zein alixati horre mugimendu. Baina horretaz aparte, dopamini garun guztira askatzen da. Eta ez tau bakarrik kontrolaten esango gorputzeko mugimendu. Mugimendu bebai. Orduan, dopamina faltidak hauenin, askotan izaten da, gurmi eukitxin modun, logitxin joguenin, ero kafiraten dagoenak esparu kafeik eraten, askotan da gauzua pixu modun, ez da, pentsatik estaten gazkuna. Dopamina falti bara, balako ze sintomak emoten dago. Gaixotasun neurodegeneratibo bat dana esatzu, eta neuronak hiltzen dizela. Eta zeo hiltzen di neuronak. Boixoa ez daki hauela. Daki hauen gauza bakarra da, Parkinsona dauken gaixutan, proteina normal batzuk akumulaten hasten dizela garunin. Horre proteinak normal esaten da alfa-sinukleina proteini beste batzukin batea, eta sortzen dabe guk deitzetzagonak leui gorputzak. Orduan, pertsona batek Parkinsona dauken ez jakitzeko, berez ikusi berdizena da beran garunin leui gorputza eta zen edo ez. Baina utintzini bakarrik aldain, pertsoni hil eta gero. Hil eta gero ataten da garune, zatitzen da, botaten dion utintzinoi, eta ikusten bada leui gorputza daukela, esan gero Parkinsona daukela. Parkinsonan diagnostiko definitibu, berez, pertsoni hil eta gero txen da. Zuetariko oso zeinek eukiko raue ingurun Parkinsona dauken pertsona bat. Txerna esaten, ez? Zelek ipinitzu hori diagnostiku hil eta gero arte ezin bara jakin benetan dauken edez. Parkinsonan diagnostiku gaur egun diagnostiko kliniko bat. Sintometan oinarritxute. Ontsa esplikako ez zela egitzen den diagnostiku. Baina aurra zegin aurretik, nahi dut pentsati, zuek, Parkinsoneko gaixo bat buruz gazenin berbetan, ze topen gatu eguru da. Ze ezaugarri daukorre pertsoni. Dardari, gazeudi pertsona gaztik, zaharrak, oso zaharrak. Normal burure beti etorten dauz, pertsona zahar bat izan berdela, dardari daukena, igual baten batek imagina gura buskazto gertxute, horrokezea, baina hortxek ezaugarri bisati nagusi xenak. Parkinsona gaztik alda beuki, berroi urteaz aldauki Parkinsona, normalen aixan arren 60 urtetik aurre eukitxi, eta dardari aldauki, ero ez. Azkanin hori izan arren prototipo tipiku, ontsa ikusiko zelan gauza batzuk aldizen desbardinak izan. Orduan, Parkinsonan diagnostiku zelek etxen da normalen. Baixaten da, pertsona bat eroazten da odardariaz, ero mugimendun moteltasunaz. Igartzen da bela, bezu daukela, bizkate floko ez totzara erantzuten, ero oinezen eran, baikitatar ez morun erun berda bela, guten da kabezerako medikuana, ez da, hau igual neurologuk ikusi berda. Orduan hori paziente jaten da neurologuana, azten da, berankie jakuntaten, ez da zuten morun moteltasune, ero dardari aldala izan. Orduan, horrek neurologuk engotzak galdera batzuk, eskala batzuk pasa. Batzuk izango hori beran bisikalitatea buruz, zango espaldizan deprimiute sentiteza, motibazinoi faltira kasu, gero engotza esplorazinoi fiziko bat, ikusteko ia mugimendu moteltasune dauken edo ez. Normal izaten da,
barinaren atzaparra mobiuti, eskukarinari mobiuti, ira itxi, hainkakin fuerte motienkan, eta horren arabera neurologuk egun gutza graduazio bat emon, eskala baten. Horien eta gero, bisaldukotza irudiko proba bat. Deitzen dana, dateskan. Vale? Hau azkenin de radiotrazadore bat injektaten da, eta ikusten dana, lehen ezatzueten gongoil bazaletan edo karunindak arrautza moduko binukleotan dopamini zele kaptaten da. Egoera normal baten esan txakertu simetriku, dopamini ondo kaptaten da, eta Parkinsoneko gaixo daukenak, ikusten morun alde baten ikusten da dopamini gitxia kaptaten da bela. Suposatzen da hori izango gorala, neurona dopaminergiku degeneraten baruz, dopamina gitxiara, orduan dopamina gitxia alda kapta. Vale? Ordu neurologo korrek eskalak egin, ikusten da hau iruduko probi daukena, horri pazientia dipinikotza, etiketa bat. Esangora, Parkinsona dauken edo ez. Vale? Ordu, diagnostiko txeko bere zibiltzen di sintoma motorik. Moteltasune, muskulu gogorre ukitxi edo ez, askotan estabilidade arazu parauke, eta ikusten dana, ez dut morun, datezkanen dopaminin kaptazine. Prueba de fuego, engotza guena dopaminin fuerti bauke, kanpotik dopamini emon, levodopa ditzen dane farmako bat, hori farmako emoneran sintoma juten baako, perfecto, jabakeo Parkinsona dana, eta lantxe egitzen da diagnostiku. Hori, eguneko laro izin ezango diagnostiku ondoen jerala, baina beste eguneko gehi baten askotan fallo goten da. Ze beste gaixotasun batzuk antzeako sintomak aldaben, atrofia multisistemika, paralitzi supranuklear. Orduan, diagnostiku zuzena izaten da, zati handi baten, baina ez beti. Diagnostiko definitiboak hor da, behin pazienti hil eta gero txen dela. Eta sintoma motorikin aparte, Parkinsoneko gaixoeko gutxen dabe beste sintoma ez motorik deitzen zagoena. Askotan, jamon handirik ez dakoenak etxen, ez dizenak ebaluaten, baina eguneroko otasuneko aktibitatetan asko influentzi izaten da dena. Adibidez, eukitzen dabe sintoma gastrointestinalak, zikura handixak. Eukitzen dabe bai, izerdi asko botaten azten di, oro izerdi gitxi botaten dabe. Eukitzen dabe bai, sintoma kardiologikuk. Batzuk ezin leikion igual ordu betetente, mariaten azten dizelako. Eukitzen dabe, sintomak kognitibu. Batentzinoi prestateko orduan, planifikateko orduan, motelago horten di. Pensatzuten moru, dopamini beharreskure bai, pentsamenduk fluido juteko eta ritmo bateaz. Dopamini falta gara, eskotan gurmi moru eukitzen dabe eta kostatzen dago pentsati. Eta bebai eukitzen dabenara ikusmen arazu. Eta gaurko hitzaldixan, batez bezentrakoa, ikusmen arazu zintzut izan esplikaten eta zelaik askun lagundu diagnostikoaren batetzen. Ze diagnostiku egin orduko hone sintoma guztik presenteraz. Eta uretariko asko urtik harina agertzen di. Gauzire sintoma biskat inespezifik gutizela, zeinek ez dauke lantzimei pasikuri. Edo zeinek ez dauke izerdi esa momento baten, baina ze garrantzi motetzazu horre aislata izanen sintomak baskotan pasan desapercibidos da jamonik esako etxen. Baina horrek, eotez Parkinsonen urtik harina arazoetxe. Eta guna iro aztertu, ikusmen sistemik zelek aldabet diagnostiko betu. Eta gaur engoro gunetik berba, Parkinsona, neurona, irokarunai buruz eta begisei buruz, derrigor-derrigozkure Santiago Ramonika jalari patzi. Zeberara gaur egun esango neurozientzisen aita. Bera izan zen, deskurrioana, neuronak alkarren artin ez da zela peatu. Beran zazuen pentsatezan, nerviosistemi izanela zare bat moru. Arrantzako biltzen den zari moru, alkarri peata da zela danak. Berak ezaban ezetz, neuronat dizela, zelula independientik alkarre handik. Zelan komunikaten dizen, ez ban jakin, baina berak ezaban ostia. Eta hori, fija, hori izan zen ondala egun urte baino gitxia, neurozientzisire oso zientzisa barrixe. Azken egun urtetan asko aurreatu rau, baina imaginatko zuen moru notik gauzatko faltazko jarritxeko. Eta, importantien ara, Santiago Ramonika jalek nerviosistemia iburuziman ikerketak esenak emanela erretinak, begiko erretinak. Zortazen zelulape neuronati. Eta horretxei esker,
demaseko dibujo politxak etxe zitsu zen, eta hemen argi ikusten da zelan zelula bat eta beste alkarri iztazen peata. Orduan, berak honek retinako kapa desberdinak deskribatuan beran zazoin, eta gaur egun hausera ibiltzen dugun oinarrixe retini deskribatzeko orduan. Orduan, begire ingo salto hon, eta begixatxi berbain aurretik, ikusiko begixak ze atal dauken. Hemen aurreko partin dakau, korneide, kupula bat formi dauken estruktura transparente bat, gero hau, behiko kolori dauken strukturide irize. Eta erdi-erdixan dauke pupili dela zulo bat. Osa, behixen ikusten duen punto baltza, da zulo bat. Irize izango litzake morun donutze, eta donutzan zulu, pupili. Honen atzen dakau, kristalinu. Dala, lentejita bat izango balitzake morun, dala transparenti bai. Eta, sasoi zertzen guzen la katarati sortzen denin, hortxe kristalinu sortzen da katarati. Eta gero hemen atzeko aldin, dakau retini. Orduan, hemen hobeto ikusiko zua igual. Hau aurreko strukturide kornei, hemen izango litzake irize, irizan tartin hor dakau zulo bat, eta atzen ikusten da kristalino. Retinire hemen txeatzen dakauen zatixe. Eta hau, hemen barruko izango ruta likido bateaz, beteta ditzetzagona da, humor bitreo. Orduan, kanpotik datorren argitxe, hemendik sartzen da, begira, eta pupilin bitxartez, retina artea jakora. Eta retin estimulaten da benin, gu ikusteko gai izangoa. Hartzen barau retinako zakitik txiki bat eta korte histologiko ikusten barau, lehen Santiago Ramonen ikajalen erudixetan ikustezan morun, ikusteko da zela kapa desberdinak, zelula mota desberdinakin, oso ondo estrukturata dan tejido bat, da hemen ikustezu representazio grafiko bat, zelula mota desberdinakin. Orduan, argixe sartzen danin eta retina jaten danin, fotorezeptorik estimulakora, horre bisaldukora bezainal elektriko bat, ingurun dauken zeluleta, guk ikusi izateko. Eta honek zelula guztik di neuron. Neuronak ez da bakarrik hemen buro barron, begixetan bebaraz, erretinan. Eta ez da lekuzkanpo da zelako. Azkenin retinire, izango garunan luzapen bat. Hori hobeto ulertzeko, berdagoen araguelta, gazte-gazti ginean. Gazte-gaztik haman tripa barrun gegoa zela. Enbrioik garatzen azten danin, garune sortuko daren tejido bardinetik urten gora ber luzapen birek. Horrekun gori luzatzen, arpeirutzurreazuk hori, eta kopa formako struktura bat sortuko rabe. Dorire, retini. Orduan, ez da bakarrik begixak eta garune konektata da zela. Baizik eta garunan luzapen bata begiko erretini. Orduan, argisa jaten gazkunin begire, gu ikusteko gai izangoa, eta hori informazio guztia jakora, garuneko atzeko partea, uksigitalea. Eta hori prozesaten hazikora guk ikusi izateko. Orduan, askotan pentsaten dugu, pertsonatik ikusmenara zuparauke beti begixetan dela. Antioju berda. Graduazioa ajustabiako batzutan alda izan alan, eta beste batzutan ez. Behiko problema pakazu, evidentemente, ez duzu ondo ikusiko. Baina begixo ondo egon arren askotan garunin pasaleken iktuz baten ondorixoz, pero beste gauza batzun ondorixoz, pertsona bat alda izan ez gai ondo ikusteko. Eta gaina, ikusmen prozesu, garunin pasaten den gauza bata, eta oso komplexu, begixeta aiaten den informazioi, piki-piki, aiaten da garuneko parte arte, eta hortik informazioi hasikora garuneko zati eta atal guztixeta bixaltzen. Eta hemen pasaten dizen prozesu guztik, ikustezuen aidan beste fletxada zela, horretzen prozesu guztin ondorixoz pertsepzioi basortukora. Eta orduntxe guizangoa gai ikusteko. Ikusti, berez, garunak etxen den prozesu baten ondorixo bata, ez bakarrik begixana. Orduan, hau de begixa, fondo de ojo zaten dana. Pupilin bitxartez, behatzen baru behixe, ikusten duenara, hause. Eta hemen da struktura nagusi. Hau, da, zentroaldin da makuli,
Akuli ez, akuli, karnabaletan. Makuli. Eta makulik etxen dau emotezkunera diskriminateko gaitxasune. Haure, irakurtea guzenin, liburu bat, ikusi bertagoena da, detaile txiki-txikisak. Pertsona baten arpexe diskrimina bibaro, gozautu bibaro, bai, detaile txiki askoz betetara. Makulandaz bebai, kolorik desberdintzen daben fotorezeptore desberdinak. Daz, berdeako, gorrirako eta urdinako. Orduan, segun zelaik estimulaten dizen, kolore desberdinak ikusteko gai izangoa. Eta hori funtzionoi beteten dau, makulik, ametxe zentrun dala. Vale? Beste struktura nagusixera, nerbixo optiku. Ziurna danok entzuzuela nerbixo optikoa igurri zehozen. Vale? Retinan da zen neurona guztin informazioi azkanin karunerutz bisaldu berde zehozenan. Eta bisaltzen da nerbixo optiku bitartez. Hori ere berez izango balitzak morun. Tubo bat, kablez betetan. Eta nerbixo optiku osatzen dabe, kable askorek. Horrek nahi dago esan, hemen ez dakauela fotorezeptorek. Osea, hori erretinako parti ez da ikusteko kapaza. Orduan zuek, behi bat dituzuen bat zuen, egon gora zuen kampo bizualeko zona bat, ez dut ikusten, behi bat itxi, gara punto bat, ez dut ikusten. Ez da fotorezeptorek. Alegilu, zatuet ikusten behisa ginetan da, ega. Ikusten, kapaz azazea, hori puntu desberdintzeko, odala zona bat ez tozuna ikusten, bai? Ez da lako horrez ikusten, ez horrez da ikusten mantxa batzak. Baina, gero atzeden aldixen, esperimento bat txiki bat prepararot, zeuek konstiente izateko, zela izuen retinako zona batetik ez da ikusten. Nerbixo optikutik ez da ikusten. Hori atzeden aldixen esplika gotzuet zelaiken hori probi. Orduan, begixatauke abantaia bat garuna aztertziaz konparata. Azkanik behiko struktura guzti transparentiti zenetik, argi txiki bat eta lupa bat ibilitzen, urretini aldur zuzenin ikusi. Askotan oftalmologoan, optikoan ajuteza zenin, oftalmoskopixo hartzen dabe, txetxue klik, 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 eta jartin ikusten daz. Garuna ikusteko, komplikagoara, berde resonantzia magnetiko bat, azkanen dakagu li, azala, burezurre, orduan emotezkun resoluzioi be askoz behek itxiara. Eta aparte, da beste aparato bat deitzen dana tomografia de koherentzia optika, laburtzeko ditxukotza OCT. Ibiltzen da bela bebai argixe, eta honek albidetzezku retini ikusti, baina retini ikusti zango eskaner bat morun, kapa desberdinak, lehen ikusten duen korte histologiko, bauzi aparatu ibilitxe, eta honetauken bentajire aldalain, pazientiak bisitala, ise ikutu bai, begise ikutu bai, argi baten bitxartez, minuturik ez dautardaten behi bako txeskaneaten, ez da dilatabir, pazientintzako, berdaben gauza bakarrara, aparatu baten ipini, eta punto bat ebeire 1 minuto. Eta lain lortzen dugu, retinin irudixak eutxi. Gaina, ikuste zuen morun hemen, retinako kapak oso ondo organizatara zenetik, daz kapa batzuk zurixagoa ikusten dizinak eta beste batzuk baltzagoa. Hori organizazioen arabera. Haundala urtebete inguru eta bene publikazioi bat, konparaten ozetek emoteman irudixe eta korte histologikutan atatako kapa desberdina zeintzutzin, eta ikusi ben, korrespondentzi izanelak, hasi eguneko egune. Hauneaz aparatuaz retine aldo ikusi, eta gaina ikusten duenara, penetan organa. Eta hemen kapa desberdinak, intentzia desberdinak ikusten duenetik, ibiltzen duene programik, aldau automatikoki horren limitik desberdin ju. Eta etxen da bera, zuzen bate, marra bateaz, delimita kapa desberdinak, eta horretaz parte, gaina kapazara bebai, kapa bakotxan lodieri emoteko. Hemen barakau zelula mota batzuk, zangozku, ze lodiera kapa bakotxak. Bardina hileke, hau ikusiro guen guztire, makulako zonakoz, bizinoi zentrala emotezkune, eta nerbixo optikun bardina hileke. Ikusteko zenbat kable urteten daben begitxik, teknika bardina ibiliz, aldo, bertako kable lodierien neurtu. Eta esan dauen morun, Parkinsoneko gaixu dauke ikusmen arazu. Eta hori ja, 70 hamarkadan ero ja, enkixen horrek arazuk eguazena.
Gauzira hasieran pentsat esanela, ikusmen azkanin garunak sortzen daben prozesu batzuk bitxartez pasaten denetik, Parkinsonen neurodegenerazioi bara, ikusmena da afektata ongora, ez? Urti pasala ikusire, ez. Osea, ikusmena dela afektata, ikusmen sistemako atal guztik zehozenan afektata da zelako. Begitxik, hasi, retinan, eta retinik garuna sortzen daben kable guztixetan bai. Gauzire, ez da zela funtzioi guztik bardin alterata. Normalin juten gazen guzti graduata, ibiltzeskune optotipuk izaten di, letra baltzak, gero eta letra txikixauak ipinitxe, fondo zuri bateaz. Eukutzen dabe kontraste altu. Gauzire, Parkinsoneko gaixo batek kejaten bara, kejaten dizela, ez da bela ondo ikusten askotan, juten di rebizinoi bat etxea, eta zaitzu ez, ezke uneko gune ikusten bazu, ez egin, graduazinoi ondora kasu, ja, baina ezke, kontraste altuko ikusmena ez da alterata. Baina kontraste basukuk, bai, haure, letra baltzak ipini biharrenik fondo zuri baten, letra grisar gixak ipintzen badu fondo zuri baten, ja ez dikapasa letra txikixak diskriminateko, pertsona osasuntzu batek engo eleuken moru. Eta bardin, ez da bakarri letra txikixi isatin problemiero ez. Askotan, letra handixauak ibilitxe baina gero eta kontraste txiauaz, pertsona normal batek albara irakurri hone letra, Parkinsoneko gaixo bat mendik gehatukora. Zemat eta kontraste gitxiauki ordun eta kexak ostaten gako ikusti. Da zue pentsazkanin, gure egunerokotasunin, ez duguela kontraste hartu ikusten, ez gai ikusten zuri baltzin eta gauza batzu tipa baltzak eta ez dik zuri-zurixak. Daz, kontraste gitxiko gauzako eten di normalin. Orduan, baskontan kejaten di, ikusmen arazukin, ezin gizenak graduazioa soluziona, eta azterketa normal bat etxetzuenin igual ez ilekena detektabez. Luzarun bai esan izan da, kolorin ikusmena alterata daukela. Kolorin ikusmena neurtzeko bi irutez daz bakarri. Eta normalin ikerketa mundu ibiltzen da hauseteza. Dizela kapuzoi batzun gorun, daukela kolore desberdinak eta degradaten duz, arkotiz bat izango balitxake morun. Orduan enbirdanara mentezin, ordena banan-banan, fitxak alkarren ondun ipintzen beti aurrekun itxura besen daukena, kolorin, tonalidades ordena zango. Eta gaur egun arte, zango 21 artikulo gurten dabela zaten, Parkinsoneko gaixuk hau probi txartu etxen dabela. Osa, txartu kontrola baino txartua. Horne, konkluiura be, kolore ikusmenan arazupe barazela. Baina, zatzuten modun ikusmena, pertsepzioi bat, ezta? Eta adibidez, haukarratu, ze koloretan gure, horrekarratu. Hauxe. Horrexe. Hau? Horrexe. Danok adoz gazta? Horrexe. Inguru dazen kolore guztik entzen goro, ikusiko, hori gorrexe ikusten gendun esanela naranji, eta mengo gorrexe esanela lila. Eta ez dute trampaik, ez du diapositiba datute beste kolore batea zipini. Photoshopea juten baga eta un kolori pintxe ez duten batzau. Hauze kolorera, zangozku naranjirela. Hauze kolorera, zangozku lilarela. Gauzire gu gorrixe ikusten dauela, ze askotan ingurun da zen, filtro hori bat daukon ekipinitxe. Ingurun arabera, pertsepzio batzutan aldatu etxen da. Eta hau tipik izan dana, WhatsAppetik esparatu dagoia. Zer da, urdin eta baltza, ala zurixo eta aurre koloregu. Ala zuza. Urdin eta baltza. Isatez da urdin eta baltza. Gero guzin erropin bile eta urdin eta baltzara. Gauzire, batzuk ikusten dabela, urre koloreku te zurixe. Hemen problemi dator, gure garuna beti interpretaten dabela, argixe goitxipera eratorrela. Evoluzioen arabera, eukiroen argi itxurri bakarra euskitxik etorri da nahi da. Orduan gure garuna beti interpretaten da goitxipera eratorrela. Hemen atzako imagena saturata danetik, segun zelaik interpretatez unatzetik aurra eratorren ero goitxipera, ero behitxik gora, hori kolorin pertsepzioi aldatzen juten da. Hasieran ezaben harbarreko esperto batzuk eta batzuk makulan daukela laugarren fotorezeptore bat, eta horrek albidetzetzen da gauza beste kolore batzukin ikusti.
Baina nire kasun adibidez, kontzentraten bana ikusten dut, honeko urte ban. Ea zertan hau griseta berdi ero zurizeta rosa. Zurizeta rosa? Nik griseta berdi ikusten dut hoxe bai talarratzen. Ikusten zuen moren hemen befondo baltzarak hau, orduan bakotxa zegoen zelaik interpretaten dabe. Auskaren biharrik ez da, Eta onartez, normalin beti desberdintzen di, ero desberdindu izan di, ikusmen funtzioik puramente oftalmologiko eta ikusmen funtzioik puramente neuropsikologiko, ero neuropsikologuk aztertzen da bene ikusmena. Zango horik jagesa dela erlazionata pertzepzioiaz eta prozesamentuaz. Eta adibidez, guk Parkinsonen ibiltzen dagoen test batzuk hori ikusmen kognizioia aztertzeko, dut pare bat adibide, usuek idea bat etxeko. Adibidez, erakustetzau lamina batzu, eta esatetzau, hor laminan da zen puntuk, konta. Zenbat puntu eraso. Lehenengoko. Hortzi, amen? Zei, batzanik? Zazpi, perfecto. Gero, urrengoko test bata, hemen erakusten gakoe punto bat, eta esan berdabe, amendik zenbaki guztixetatik, ze numeri korrespondiutetzan horre puntu. Lau, zazpi, lau, errepetiutera. Bueno, beste adibide bat, kubuk kontati. Hemen ikusten dago ezera bat, bi, hiru kubo. Erresta. Hemen bost. Hemen, zei. Baina konturatzen ez hemen hauska gatxaua dela. Hemen, abstraioen berdeu da, imagina berdeu horraz pixan beste kubo bat ala. Gutzako ziur, erreza izan gorana horra konklusioa iraiati, gaixotasun neurodegeneratibutan, gutzako algo tan obvio, baskotan hor faiaten azten di. Eta hemen bardine, hemen konta berdo gorratzin, beste kubo bat ala, eta hue bain. Gero, siluetak ipintxetzau, eta, esan berdabe, ze objeturan, siluetan dana. Lagortzosa, ora, kartaxa. Eta buskarra txaga. Honetiz, silueta progresibu. Diz, zazpi lamina, bale? Eta, igarten pasu zer da, bakaina bat inbidea gutzu, igartik hasi imposible. Zazpi laminari eta laminak pasaten junala, gerua eta hobeto ikusten da ze objetoran horrezkutatu. Hau? Tipeza. Animada. Hau de objetu bardine, baina giraten du. Hai? Ez? Entzundot, hortik, bai. Hau ja, laugarren laminan, ja, normaline igarti batzuk igarti errezagoara, ezta? On ja, argi ikusten da. Biarren laminan, ja, perfecto. Bueno, gauzira, Parkinsoneko gaixuk, askotan, laugarren, bosgarren laminan igarri bai, ikusi berdabe, objetu, muy obvio, igarteko zertan. Vale? Eta, onatze den alditxu baten gau, eta lehen ezatzuten morun, 10-15 minutuko gauzi xangoratzen aldixez, ozen nahi basu hartu, eta lakotzuet esperimento txiki bat. Han Eduardo tauke papersatitxu batzuk, kontxorro partikora benak. Eta, enbi zuen ara, papera alatxik gine, bale? Puntu eskerreta, urutzi eskumata. Engo, eskumako begixe itxi, kino txenda gixenak inoaz, ez da gixena, para eskuaz papati. Eta eskerreko begixenez, engotzau, kurutzia ibehatu. Kurutzia ibehatuko, papera alegin joartzen, erdiko partetik, bale, objetuk ez tapateko. Engo, aparte ipini eta gitxike urreatzen jun, bale, ondo zentra tarpexan. Eta ikusiko zuezen nahiakoran punto bat, hau puntu desagertzen dana. Justo nerbizio optikun jausten dalako. Eta hor, ez duenetik ikusten, hor mantxe hitzo bata, hau desagertuen gora. Eta hor duntxe izango zase konstiente benetan, zelaik ez duen ikusten retinako zati batetik. Bale, lehenengo kozatu zinen jo berba, Parkinsonai eta ikusmenai buruz. Zan hori izango zen pixkate zarrera bat mono. Hone itzaldiko bigarren partin jazentrakona gure ikerketako proiektutan zerretxun dagoen, zer buru dakagoen, eta onarte lortu dagoen emaitzak. 20 minutu ero dakat kalkulata. Onartu onga berbetan Parkinsonai buruz,
gaixotasun bat izango basa morun, eta paziente guztik sintoma barriak ukiko badute morun. Baina azken baten Parkinsonan barrun zakudazela gradiente desberdinak eta sintoma mota desberdinak. Alde batetik leguik gorputzen gaixotasun idiopatikoa deitzen den entidade bat. Osa, izena da, ulertzeko. Honek di berez pertsona osasuntzuk, hil eta gero garune hartu eta aztertzen gakoenin, ikusten gakoenai leguik gorputza daukela. Horre proteina anomaluk burun garunin depositata da zela. Baina bisik eguazela ez euken Parkinsonik, ez euken bentsat sintoma motoreik. Horre, ez daki hau berez dan, bastutzela komun gaixotasunain nahiko denpora manifestateko, ero igual mekanismo protektore batzut daukelako horre pazientik, eta gaixotasun ez dabelako sortzen. Edo zelan barabe, honetik gaixotasune ez dauken pertsonak. Esango gauke, el kasu mas lebe. Eta beste aldietak hau, usto kontrako. Esango Parkinsonik agresiboanak. Horrek deitzen gakoe lehui gorputzen dementzia. Eta dakau bai bizkaixan familia bat, alfazinoi genetiko bat daukena, alfazinan genin berrogeta zeika deitzen gakoenak, daukela bebai oso fenotipo agresibo. Horrela zen nahi dote zen, Parkinsona daukela, baina oso harin evoluzionaten daben Parkinsona. Osa, diagnostikutik urte gitxita, mobilidade arazo asko daukenak, eta aparte, dementzixi harin garatzen dabenak. Dementzixi ez da bakarrik gauzak astuten gazten ondagaten, dementzixi ere bai, euran egunerokotasunin, ez dizenak kapazak gauzak aurra eruteko, oran gorputze zindiamena garbitzu, komunikateko zailtxastuzuna daukenak. Ezen bat, dementzixia gexauki, ez duzunetik gauzak ulertzen, ezin duzunetik berbak eta pentsamenduko ondo organiza, komunikateko gaitxasune begaldu etxen da. Azkorek, bebai, mugikortasun arazukatxik, zia de ruedas baten amaitzen dabe. Zango gunek izango litxakela fenotipoik agresibuenak eta hoxetik etipintzen gakoen. Eta hemen tartin, horre misan tartin, dakau, ditzezaguna, Parkinsoneko gaixu. Eta daki hau, Parkinsona diagnostiko ipintzen dakoen eguneko otamarran eta berroi bitxartin bitxarteko pertsonai urrengoko urtitan, aldela esan, 3, 5, 8 urtea dementzitsi garatuko da benak. Ez daki hauena da, diagnostiko etxetan guen momentun, zeintzuk izango lizen dementzitsi eukiko da benak. Evoluziointzako ez dakaue nahiko informazioik. Paziente bat etorten denein, kontsulta, eta neurologuk esaten zanein, dauken sintomak atxik Parkinsona daukela, normalin kalde gisaten da. Eta hon zer? Bastakio. Orduan, gaur egun, gaixotasun neurodegeneratibutan, helburuik nagusizenetariko bat da, Parkinsona dauken gaixun hartin, desberdintzi, zeintzuk eukikora evoluzioi txarraua. Zaskanin, horrek beste tratamentu klase batzuk alkotza hoemoan, gaixotasun erralentizateko, segimento hori atxeko, ero beste terapia batzuk bitxartez, alik eta hobetu egiteko gaixotasune. Orduan, gure nik eruten duten ikerketan helburu nagusixera, erretinako eta garuneko irutixan bitxartez, desberdintzi Parkinsoneko gaixu tartin zeintzuk eukiko oraben, dementzixi evoluzioi eskazagoa. Eta zeba retini, esatzuet lehen, aldouela retinako kapan lodienin neurtu, eta gauzire, ondala urte batzuk ikusi zanela, garunin horrek akumulaten dizen proteina anomaluk, be retinan badazela. Leguik gorputzak retinan be aldi detekta. Da justo, ondala urte bete ingur urte bane artikulo batek 13 pazientetan eta zein kontroletan, esaten horrek proteinak akumulaten dizela retinan be bai. Da horren nahi dago esan, proteina anomalu paraz normalin degenerazioa jogorala retinan. Eta onzeten bitxartiz, hori degenerazioa aldou negurtu. Ze, arazure honek tintzinoik etxoko betiko morun, hori retini hilako pertsona baten nahi zen, berdez editzita pertsona batek behixata eta geratza bezartu. Hori zilekeen. Orduan, bisitan momentun ibileken teknika baten bitxartez alda ibili bakarrik.
Orduan, gure ikerketa proiektu planteaten duguenik, etxen duguenara, jentiz hartu ikerketa proiekture, ez? Osa ez duxure. Alde batetik eukiko Parkinsona dauken gaixu, eukiko beste talde bat Parkinson agresibo daukenak, modelo moru eukitzeko eta ikusteko amendik zeintzu dauken honen itxura gexen, eta beste alde batetik kontrolak. Gaixotasune ez dauken pertsonak. Ikusteko honen eta honen artin zer desberdintasun da zen. Orduan, 2015 da 2017 bitxartin, 110 bat pertsona rekrutazin omengo gure ikerketa estudurako, eta engakoen retinako neuroirudixakata, oza, OCT-en bitxartez retinako imagenak, gero ikusmen probak, lehen ezatzote morun ez bakarrik letra baltzak fondo zurixin ikusi ze balore moten daben, baizik eta ikusmen probak lehen ikusi loguenak eta kexa. Gero proba kognitibuk, gero proba neuropsikologikuk. Horreti atentzinoi, emoixi eta bar neurtzen daben probak. Gero Parkinsoneko eskala pasakori Parkinsoneko gaixutan, eta sintoma ez motorin ingurube galdera batzuk etxen dako. Orduan, hori etxen da momento puntual baten, gaixotasunei buruz informazioi jasoteko. Ikerketa observazionalaranetik, guk gaixoa iztotza uselako tratamendoik emoten, da ez dugu xildaik aldatzen euran guk gaixotasun evoluzionoi naturala. Guk etxen dugunara bakarrik ikusi, momento puntual baten, zelan da zen, konparako gaixotasun ez daukenakin, ikusteko desberdintxasun da zen, eta gero ikusteko evoluzionoi berdagoenara. Horre pertsona guztik hartu, eta etzabe proba bardinak, Eta ontsa da, 3. urteko jarraipenan amaitzen, 3 geratzen dira hause bigarren fazia amaitzeko, eta azken baten esan denara, proba bardinak errepetiu. Eta gure helburure, 5. urtea be, 4. urtean hasitxe, 3. fase bat etxi, atzabe probak errepetiuten. Kontutan hartu azkanin helbururela, helburu nagusi xerala, amengo neuroirudiko probak, da ikusmen probak, eta kanuneko irudixape bai, ibiliz, jakin zeintzuk eukiko daben, 2. eta 3. fazin alterazinoi gexen kognizinoi mailan. Horrek, olaik alko guelak ikusi, honek parametruk, zelaik askun predeziu, urte bat eta pasako dana. Gauzire, untxera aurten urten dago artikulo batek, ezaten, atzanengoko 19 urtitan ibiliga ikertzen, retinan eta Parkinsonen, Parkinsoneko retina ze aldaketa egoten dizen. Eta gau, artikulu asko-askorek urteten dabe, da batzuk esaten dabe neurodegenerazioi barala, eta aldala neurtuenaz teknikiaz. Beste batzuk esaten dabe gau, bueno, igual ez tipintzen oso de acuerdo, ze kapatan ikusileiken atrofisi, eta orduan askoten etxen dabenera ikertzaile batzuk, hartu. Horrek, artikulu guztik eta meta-analizi baten. Zango, datu guztik batean analiza. Eta iazen konklusioik, hori esatzuten morun, aurtengo urtea zienan izan zen. Aiazen konklusioire, ez daten Parkinsonen bai dala neurodegenerazioi erretinan, eta bai aldala neurtu OCT-en bitxartez. Gauzire, zaten benela, horrek desberdintxasunak zinela mikrometro erdikuk. Ezkain, gaur egungo OCT-en resoluzioire 4 mikrometro. Orduan, bai, neurodegenerazioi bara, baina gaur egun dakagoen teknologisik, ez tozkula gaten prezizioiaz negurtzen. Zatzuten morun, OCT-ek etxen da benara, makulako zonan, makulia aztertzen gazenik, 25 korte desberdin. Da, horren arabera, emongozku kapa desberdinan lodieri, baina guk aukeratu retinako ze zonatan motezkun hori lodieri. Normalin, onarte publika ezen artikulo guztixetan da, makuna zentratako 6 milimetroko borobilin dan bataz besteko motemen. Osa, zona handi baten. Baina gu berez aldo aukeratu zona txikixago bat ikusteko ia atrofisi, ero ia degenerazioi, zona baten gertaten dan bakarrik eta ez beste guztitan. Azkanin pentsa, atrofisia mezati txiki-txiki para bakarrik. Eta guk, makula guztiko bataz besteko etxen barau, hor, azkanin informazioik galduen gau. Orduan, gu geunkan hipotezi bat. Zanez, zelan, Parkinsonen gertaten den atrofisi ametxe zentrum pasatezan elabati bat.
Orduan, egin duen esan, gure Parkinsoneko gaixutan eta horretan, kapa desberdinan lodieri neurtu, 6 milimetroko borobil baten, onarte literaturan egin izan da morun, eta aparte, bakarrik zentruko zonako bataz besteko lodieri eta. Eta gero beste borobil txikisagoa baten. Eta aparte dori, kanpoko erastu nindan bataz besteko lodieri, gero erdiko zonan lodieri, eta abar. Haude, egin dunera analizi topografiko bat, enbiarrenin, ben gitxi gora beratan, eta gauen pixu neurtu eta esan, gitxi gora berakau 60 kilo. Bueno, baina ez da bardine igual, gizonak eta emakumik eukileken bataz besteko pixu. Ez da bardine, umi ero zarraixan. Biskat klasifikaten juten baga pazientik, azkenean ikusiko datu desberdinak atalekela eta konklusioi desberdinak. Orduan egin duen esan, makulizati desberdinetan banandu, ikusteko lokalizat dagoan hori atrofixi. Eta, 6 milimetroko lodieri neurtzen gendunin, batez be retinako barrurengo kapetan. Ikusi gendu, bazelaik kontrolan Parkinsonan hartin eta Parkinson agresibu daukenan hartin, desberdintxasun azinela 2-3 mikrometro. Teknikin resoluzionin azpitxik, kasi. Kanpoko eraztunan bataz besteko hartzen gendunin be, más o menos, bardin. Hori bai, zentruko aldin neurtzen gendunin bakarrik lodieri, ikusten dauzelan Parkinson agresibu daukenan hartin eta kontrolan hartin, desberdintxasun antixata zela 12 mikrometro artekuk. 12, askora Gero, funtzionoi aldetik, neurtu gendun, kontraste basuko ikusmena, eta ikusi gendun zelan Parkinson agresibu normalin letra gitxia irakurteko kapazati zela. Parkinsoneko gaixun eta kontrolan hartin bet, desberdintxasun bata kontrasten sentsibilitatea neurtzen duguenin be, gitxi gora bera patroi bardine jarraitzen dugu. Zenbat eta Parkinson agresiboa bauki, ordun eta balore eskasa batak hau. Eta hau patroi bardin-bardin matentzen da kognizioiko probeta hone bai. Gauzire, hemen ikustezu morun, Parkinsonekun hartin, batzuk, zango daukela funtzioi kontrola moruku, eta beste batzuk, Parkinson agresibo moruku, Parkinsoneko gaixun hartin, daz batzuk, ikusmen arazoik ez daudenak, eta beste batzuk, bai. Dakau, apur badanetik. Gauzire zelaik aldou desberdin ju, hemen dizeintzu dauken ikusmen arazuk eta ez. Ze azken baten, diagnostiko etxen da momentun, horrek ikusmen arazuk presente baraz, eta presente baraz oso maila altu baten, pista batzuk emotezku, jakitxoko horrepazentik, ziur dementzixe bat garatzeko papeletan gisa daukela. Orduan modelo matematiko baten bitxartez ordenadorei altzau emon ikusmeneko proban emaitzak, Parkinsoneko gaixutan eta Parkinson agresibutan, eta zuk ordenadorei eta zuen. Honek emaitzen arabera, klasifikaztasun pazientik, klasterin deitzen da metodo baten bitxartez. Klasifikaztasun bitaldetan. Eta ikusi gendun ezan, Parkinsona da gure ikerketan. Parkinson auken 16 paziente, Parkinson agresibukine klasifikaten zinela. Orduan esango horrek ikusmen arazuk eukenela. Baina, klaro, ikusmen probak etxoeko normalin bizu pertsona kualifikau, denpori eta tesak euki. Gitxi gora bera ira bat etxuko bi ordu terdi tardaten dugu horren proba guztik etxen. Hori asistentzi xamaian ezin biable. Normalin 15 minutuko kontsultatak asune toki baten ospitxalien ezin zu bi orduko probakein. Orduan berdau teknika harinak bai. Orduan gure galdera izan. OZ-ten bitxartez, justo hortxe zentruko zonan neurtzen gendun hori lodiera aldaketak alzku predeziu Parkinsoneko paziente batek ze taldetan jausten dan. Aldu jakin ikusmen arazo eta auken, edo ez. Eta horien ikusi gendun baietz. 2 minutuko test baten bitxartez, retinako lodieri neurtute Parkinsoneko gaixutan algendun desberdin juzeitzu dauken ikusmen arazuk, eta ez. Eta hori, untxera lagitxi aurden aurgitaraturo Parkinsoneko revisteke honen inezango. Eta, impactu handizera aurkitzen, ze azken baten, honek emotezku pauta batzuk,
urrengoko egotzen ikerketa guzti Parkinsonen eta retinan, baina biskat zentrata juteko atrofisi ez dara makula guztin pasaten, baizik eta zona konkretu baten, zentruko aldin, eta igual horraxo junbia zela aldaketak bilatzea. Horretaz aparte bai, ezatzurek zelan ikusmena azkanien karuneko prozesu batan. Eta beti desberdintzen dugu proba oftalmologikuk eta kognizioiko probak. Baina askotan lorre probak alkarreaz erlazionatan die hon, ezta? Eta egin gendunera korrelazioiko analizi bat, eta gero edadik eta sexuk eukileken desberdintxasunak endute, ikusi gendun zela kontraste basuko ikusmenak eguan oso relazionata kognizioiaz, bale? Zenbat eta txartu auki ikusmen atentzinoi, ikusmen pertzepzinoi, habilidade bizuespazialak, hau probi txartu batxemen. Eta, klaro, honet tekst neuropsikologiko guztik etxiko erotu mara bordu bete, hau tesa en konkreto alda 5 minututan egin, eta oftalmologixako hospitaletan eta zerbizixutan normalin hau tesa egoten da. Zango guztako beste metodo bat, honen informazioi alik eta harinen eukitzeko. Eta kolore ikusmen nahi be, buruz, más o menos, bardina ikusi gendun. Hasiera baten, relazionaten gendunin, hemen tetzin, ez duguan relazionata retinako atrofisiaz. Osea, ez da retini txarto dalako txarto ikusten da bela. Da ze bara orduan. Funtzio exekutibuk, ibiltzen duguela normalin gauzak planifikateko, ideak ordenateko, sekuentzia batzu garatzeko, horrek garuneko habilidadik alterata badaz, probi ezin jabe ondoin. Eta gaina ikusi gendun gero resonantzia magnetikoen jezelaik area frontaletan aurreko garuneko zonan, batez bedala relazionata goxoa funtzio exekutibukin, hor zenbat eta atrofisia gexauki, orduan eta txartu atxezure koloretako probak. Koloretako probak, esaten zuten morun, oftalmologixako edo optikan bebai, 5-10 minututan etxen dizente zati, eta horretan pizta batzuk egon, garuneko atrofisiai buruz eta funtzio kognitiboai buruz. Orduan, onarte egin jouen analizizak esango di lehengoko fasegu, zeusira amatxute dakauen fase bakarra. Eta ikusi duguen ara, zelaik erretinako eta ikusman probak askun Parkinsoneko gaixutan desberdinu zeintzuk eukikora den, dementzixero kognizio zeintzuk dauken txartua. Gauzire, honik ikusi duguen emaitza preliminarrak konfirma merdizela segimentuko fasen. Segukone, modelo matematikun bitxartez esaten dugu, hau honeaz da relazionata, zenbat eta retinan atrofisia gexauki, funtzio eskazago atakazu, eta bar. Baina honek konfirmatek, enberdo buena lontxutxen gazena. Bigarren fase baten, konfirma horrek emaitzak. Eta fase longitudinaleko, segimentuko fasen emaitzak ez eukiaren, egin lehengoko analizizetan ikusten dugu, Parkinsona dauken gaixutan atrofisien erritmu harina dule. Pertsona osasuntzu baten 3 urteta, balean esan dauen zonan aldaketek ez da eoten 3 urteta, eta Parkinsoneko gaixutan, esango urti mikrometro erdiro dala galtzen. Horrek zen nahi dago esan, ontxe laster sartuko izen tratamento barresa Parkinsonen gaixotasunen modifikateko, ikusteko horre tratamentuk efektibut izen edo ez, igual, begiko argazki bateaz nahiko izango litzakela kontrolateko gaixotasune aldatzen gazen edo ez, gaixotasuneko neurodegenerazioei. Eta horretako lehen enber dauen ara, urrengoko pausuk emoten gazen eta informazioi dexa jaso. Batez be, retinako irudizai dagokionez. Balore normal bat eukitzeko poblazioi handi baten, onarte eukiro pazientik, 50-60 urte bitxartin, aldabenak gure ikerketan parte hartuz, azkanin proba asko zin. Baina eukitzeko 18 urtetik 80 urte arte retinako datuk, enberdo guenara, nahiran beste jente, batez be osasuntzuai, Parkinsonai ez daukenai, retinako irudixak eta guk balore normalak eukitzeko. Jakitzeko zer dan normala eta zerrez. Bebai, OCT esatzueten makinik, onarte bakarrik etxeman retinako kapa desberdinean lodieri neurtu. Baina teknologisa beti aurretzen duzenetik,
urteten daben OCT makinak dauke bai angiografisi. Lateskunera ikusten da retinako baskularizazioa, erozen bat oksigenoa jaten den retina. Eta hauen pitxetuten hemen irudixera Alzheimerreko. Alzheimerren normalin hemen Alzheimerran ikerketi bizkat aurretik du. Orduan, hor ikusi da benara zelan makulak osonan, hortxe batez bezentruko aldin, baskularizazioa galtzen juten da. Oksigeno gitxea jaten da horra neuroneta. Eta hori igual alda izan bebai, zeba hor degenerazioa egesia pasaten da. Hori ikusi berdoguia Parkinsonen behan aldan. Aparato barrexaz, lasterraiako askule bioprozesea, alko neurtu alde batetik retinako kapan lodieri, eta beste batetik baskularizazioa. Eta zenbat eta informazioa egesauki, urrengo kurtitan diagnostiko biak alko guen. Eta, bakarrik gainetik aipatzeko, begixak retina txigonga berbetan. Baina begixak beste komponente asko dauke bai, eta horretariko bata malku. Begixetan dakauen malkuk, aldou hartu analizateko, eta ontsegatzen lehengoko proba batzuk ikusteko ia alfasinukleina aldouen neurtu malkutan. Eta lehengoko esperimentuken joguenak esatezku, bai aldala neurtu, baina ez da agertzen paziente guztitan, guztixetan. Parkinsona dauken zango eguneko 50 hori alfasinukleina agertzen da, eta aldogun neurtu, baina ez beste eguneko 50 ez. Ez daki hau, egual diagnostiko ez talako egokixe, ez daukelako nahiko proteina kantidadia eta horanen gaixotasune lebia dalako, edo zeba, baina horretan gabiz. Erretiniaz aparte, beti begiko beste atal batzuk aztertzen gabiz. Gure taldi, hemen beste pare bat neurologa faltari, baina hausera gaixotasun neurodegeneratibun taldi, eta gure proiektu eta esfinantzizioa eta Espainiko gobernuatxik, Eusko Jaurlaritziatxik, da fundazioa desberdinak atxipe bai, eta iserako dudaik ero galdera ipakazue, itxura momentu. Eskerrik asko, benetan hitzaldi pentsatzen oso interesanti, oso argixe, eta niri neuri nahi dan beste galdera apuntateko keken bozta. Baina, neu galdetu baino, nasero zeuek galdetzen bazue, así que, galderantzako tarti zabalduko. Mikrofonu gaur neura txatauk. Venga, topa bere. Ira, galderaik? Gaur ben negozio bikona? Venga, lehenengo galderi. Ni pentsatzen, eta askotan, honek gaixotasunak atxi berbatzen duenik, pentsatzen dut, jenti igual identifikatu sentiko erala, eta igual galdera bardin eukian da bela. Familixako baten batek, Parkinson, Alzheimer, kasunetan Parkinson atxika bizurretan, barauke, ni zer, Osea, no xazten da horre zerenik, ia Parkinsonak esan zu momento puntual baten kausa genetiko bat eukial da bela, baina ze proportzioide genetiku eta no xazibina ni preocupaten familixan baten bate badakatorraz genetikosunez. Nik gaur honaz Parkinsonai buruz berbetan da Parkinson idiopatiko deitzen dakona. Osea, ez duela kausi ezautzen. Agertzen da, de forma esporadika, eta printzipioz ez dauke komponente genetikoik. Egixera, barazela Parkinson genetiko batzuk. Adibidez, gaztitan agertzen danin, normali beti proba genetiko bixaltzen gako ez, ziur mutazinoi batera zen bola relazionata. Zatzuko bizkaixan dara familia bat, mutazinoi genetiko bat aukena, baina urtsu familian agertzen da bakarrik. Gipuzkundaz, Parkinsoneko paziente asko, mutazinoi genetiko daukena bat ez Euskal Herrixan egon endogamixiatxik. Baina normalin portzentai oso basu izaten da. Askotan Parkinsona diagnostiko etxun da momentun, askoreien test genetiko bixaltzen gakoe, eta ezautzen duguenan hartin bentsat, ez da behurteten mutazinoi genetikoek. Gauzire handipe, igual egon gori zela, baina ez duguela ezautzen. Así que test genetiko negatibo urteten barak, ez arduratu. Bale, aso. Venga, beste galderaik. Gaur esilik, genti. Beste bateko, aukerio bote bastazue. Ni biokimika mandut inatorre da barai, kontrobersi handi zion zanela ezazoi batean, da igual gaur egun ondion bara, ez da igual argitxuko zu. Berbaizu lehu igorkuntzan ingurun, ez? Da momento baten esatezan, ia
leui gorputz horrek bazin gaixotasunan ondorixoz sortzen dizenak, ero eurak leui bodi horrek badiz degenerazio kausa, ezta? Eta hori hor esan hor momentun argitxu. Bai, karo, kausa izan ezkero, lehen komentazu levodopa morun, ez? Dopamina gehitzik hobekuntza bat ekarriko leuken morun, leui gorputz horrek ez sortzin ingururko tratamentoik existitzen da, edo... Zatzuten morun hasieran, neurodegenerazioen kausi ez daki hau. Dakigoen bakarra zenbat eta leui gorputz kexa egon, normalin sintomak txarrauak izaten dizela, eta suposatzen da hori dala neurodegenerazioen kexa dalako, baina ez daki hau ziur. Gixera gaur egun da zen tratamento barrexa Parkinsonen batez be gaixotasunan kurtzo naturala modifikateko, euran helburu nagusixera leui gorputzak ez sortzen. Osa, alfa-sinukleinan kontra juten di, horre gorputzak ez sortzeko, eta horren bitxartez nahi da lortu gaixotasune parati, eroaldan egin, ralentizati. Eta gu sartute ongantzegu kliniko baten, aurten ondana paziente batzutan mundu mailan, eta laster jakingo ia horrek bakunak efektibuk dizen edo ez. Efektibuk izango bazik jakingo goke, benetan leui gorputzak dizela neurodegenerazioen kausantik. Baina ondion, ez dakiago. Bale. Bale, aldi bai, batera bat. Bale, mugiteko. Zezik mugitu. Dana oso argi gehatu dena ikusi berrizat. Bueno, bestela da kasu gure biharreko e-mail eta telefonu. Duai bat kasu? Nire galderi da, Parkinson detektatzen ere lehenengo sintomak edo bada tratamendurik. Ia remedio isorik igual ez, baina ia badazen botikak edo pizkan atzeratzeko garapena edo zeo zer konpontzeko. Eta tratamenduen handitik zer dagoen? Bueno, normalin tratamentu Parkinsonantzako izaten da, falta dan dopaminik kanpotik emoti, levodopa. Hori izaten da sintomak kentzeko. Horrek ez da isilaik afektaten gaixotasunan evoluzioa. Bakarrete, norbera hobeto sentiuti eta mugimenduk eta hobeto inalizati. Baina gaixotasune aurrearu. Beste botika batzupe baraz, sintoma batzuk pairatzeko, lotako arazo daukenin, edo hipotentzinoi dauken gaixutan, moten di botika batzuk sintomak kentzeko, baina ez gaixotasune modifikateko. Horrengoko, sartuko izen horrengoko tratamendun helburu hoixera, gaixotasune modifikati eta baina horretasundik etzegun klinikun fazin, osadaz, botikan efektibidadi neurtzen ondion. Osa, helburu hoixera, baina ondik ez gai horra. Beste galderek? Bale, hortik? Alto zaten mozi guen entzuko. Bai, esaten da herbizidak eta beste arrisku faktore asko batez be bat toksikukin erlazionatakuk, batez be burdinakin eta bai erlazionata, arrisku faktoritik. Horri, esposizio eukizunin arrisku faktore askorei probabilidad ikaltza etxen di. Baina, da, papeletak esagu gitxi aukitxi. Kausantik, ez daki hau zemai arte. Normalin eralako gaixotasun neurodegeneratibo multifaktorialak izaten di. Alzuki komponente genetiko bat, toksiko asko eta esponio basa, eta normalin norbera predisposizioi bat, inflamazioi gehiago eukitzeko, eta bar. Baina di, zango txikiako batzen dizenena agertzen da gaixotasuna. Beste galderek? Ja, amaitzen juteko. Espera, mentala beste bat, Bueno, baneko beste bat. Hau Parkinsoneko espezifikure, esan nahi dut, zuek ikusi zuen ikusmen arazo horrek eta badaki hau neurona dopaminergikotaz aparte, badazela beste neurona batzuk, beste gaixotasun batzutan, ez neurodegeneratibo dizenetan galtzen dizen. Normalin, azken gaixotasun neurodegeneratibutan gexin bat ikertzen da Alzheimerin, Parkinsonin eta esklerosis anikoitzin.
Alzheimerren ikusire, bazelaik lehenengoko sintomak normalen izaten di, sintoma bizuespazialak. Osea, ikusmeneko arazuk izaten die gaixotasunan lehenengoko sintomak. Retinan ikusten dagoen hori kapak argaldute da zela bebai, Alzheimerri be deskribature, ja. Gauzire, Alzheimerrin ez da lain analizi topografiko bat, ez daki hau exactamente, atrofisi barana bai, baina ez daki hau zuna bardinetan dan edo ez, zoriondik ez da be aztertu. Gauzire, gaixotasun neurodegeneratibutan, gauza asko solapa aldizelaen, orduan guk ikusten dagoena Parkinsonen pasaten dana, ez dakio Alzheimer P pasaten den, bardin pasaten den. Hori izango litzake, urrengoko pauso bat, diagnostikuko betotxoko. Bale, azkenengo galdera harin batek nahi barauen, eta bestela, mentxeko gotau bai, eskerrik asko, bale.